Errepublika Frantsesak bat faxismoak utz? Tira, hau hasi besterik ez dain edota segida bat, baina ez da hau, atzetik datorren kontua delako, edozein kasutan, zer nahiago duzue? Frantziar Errepublika, ala Espainiar monarkia parlamentarioa, galdera gaiztoa izan da, zitala, hasi pentsatzen. Katalunia iparraldean ere ospakizun gaua izan dute, ez da ez nolanahiko lasterketa izan, eta marka guztiak hausita arrapalada batean egindako ezkerreko fronte berri horrek lortu du galga nolabait jartzea, baina argi ze emaitzak aztertzen hasita zer esango dizuegu ba. Eskuin muturrak eskuina tartean egonda, Macron erdialdean eta Le Pen eskuin muturrean, ez da ez txantxetarako kontua gertatzen ari dena. Edozein kasutan, eskuin muturrak ez du espero zuen garaipen hori eskuratu, Macronek ez du espero zuen eraisketa hori izan, eta ezkerreko fronte horretan, aizue, ezkerrekoak eta baita abertzale independentistak ere bai. Hori baita, besteak beste, titularretako bat, faxismoa geldiarazi bai, baina Asamblada Nazional horretan, ordezkaritza, euskal ordezkaritza ezkerrekoa abertzalea, akaso, historikoa bakarrik ez, erantzunkizun handiko izango da. Euskal Herriaren boza eramaiteko Parisera, eraikitzeko, gainera ez naiz bakarrik, hiru hautagaitzak pasatu dira, Frente Herritarrenak, eta hori historikoa baino haratago da. Peio Dufo izango da, Ipar Euskal Herritik beraz Paris aldera joango den hautetsietako bat, nobedadeak beraz hautetxien ordezkaritza horretan, Euskal Herritik joango den ordezkaritza horretan ezkerreko fronte horren aniztasuna islatuko dela, eta gakoetako bat zein izango da, edozein kasutan, Peio? Gainera, Frantses estatuan ezkerrak gain hartu dio eskuin muturrari eta hortan ere bazen sekulako lan bat ere maiteko, elaman dena. Edozein kasutan, lana bai, zein izan daiteke aurreikuspenaz, ez dugu ahaztuko, lege hainbat aurrera edo atzera izan daitezkela, ez da ez, soilik ezkerra ala eskuina, estatu edo eta errepublika zentralista horretan, Ipar Euskal Herriak euskaldunek ere hainbat behar izan badituzte, langileen beharrak bai, baina hizkuntzari dagozkionak, lurraldetasunari dagozkionak, interesgarri jarri da, asuntua zalantzari gabe. Proposamenak egin dira, ezkerra batu da denbora tarte bizki motz batean, baina horrek erakusten du ere, hemen Ipar Euskal Herrian abertzaleekin kondaturik garaipena lortzen aldera, eta hori da historikoena agian. Eta gauzak honela, Maider Galardi Gabon, hasteko eta behin goazen ariketa zentzuzko bat egitera, ziur bat baina gehiago sigla berriak entzuten ari da. Ez jakintasun dezentekoa dugu akaso, ez da, Frantziar Errepublikari begira jarrita. Baina gizonezko festa honetan, beste behin ere, Mélenchon zein Demontre omen da, Macron erdialde horretan,
eta Le Pen, aipatu dugu gizonezkoen festa honetan, eskuin muturraren buruzagia izan behar hain zuzen ere emakumezkoa, deigarria edozein kasutan. Zein litzateke Hego Euskal Herriko ikusmira mugatu horretan, ez dakit, Alderdi Sozialistakoa, Alderdi Popularrekoa, Voxekoa, badago alderaketa egiterik, Maider? Ni beti tentu zebiltzen naiz halako konparaketak egiten ulertu behar dialako estatu edo territorio bakoitzaren idiosinkrazia. Baina, bai egin dezakegu halako aproximazio baten modukoak. Esate baterako, Le Penen alderdiak edaten du oso tradizio nazi edo bitxiren gobernutik, ez da. Aurreko astean hitz egiten genuen ze ziriketarik egin duen urteetan zehar, batez ere Marine Le Penek bere aita alderditik bota eta guzti egin zuela, baina badu halako tradizio bat, ez, ultrakontserbadurismoarena eta ultra eskuindarrarena. Zentzu horretan Voxekin alderatu genezake, ez dakit, segurazki aldarrikatzen dituztenen bat gauzek antzekotasuna dituzte, esate baterako, migrazio kontuei dagokienez edo familiaren tradizionaltasunari eusten diotenez, baina besteak beste, zuriketa ariketa horren bitartez abortua konstituzioan sartzearen aldeko bota eman zuen Le Penek. Bestalde, uste, beti egon baldin bada izan da ere, oinordekotza frankista Espainian askoz ere ezkutatuagoa egon dela, edo alderdi ustez, joku demokratikoan homologatutako alderdien barruan egon dela, eta gero etorri dela beste testu inguru batean, eta segurazki krisi ekonomikoak ere egin da, Vox bezalako alderdi bat, ez? Aldiz, Frantziako nazionalista horiek edo Le Penen eta Bordelaren alderdiak beti eduki izan du tradizioz ibilbide hori, ez? Ez da egon eten argirik edo desagerpen argirik. Lehen alderaketa edo aterrizaje hau egin da lurreratze bat ondo datorkigulako, ze ziur bat baina gehiagok alderaketa hori egiteari ezin dio izkin egin, eta batzuetan politikagintza edo kultura politiko ezberdinen baitan bizi garela aintzat hartu edo berreskuratzea ariketa interesgarria da. Zentzu horretan gainera, besteak beste, lehen ministroak berak, Macronen lehen ministroak dimisioa eman du, jardunan arituko da urtebetez, ez da hauteskunderik izango Macronen agintaldiari berehalakoan amaiera emanez, baina puzle bereziaren aurrean topo egingo du egun Errepublikako burua denak. Hemen ere alderaketa bat derrigorra, kasu honetan lehen ministroa Hego Euskal Herritik Madril aldera begiratuta Sánchez litzateke, eta Macron berriz estatu burua Felipe Erregea. Deigarria egiten zaigu, ezta? Batek sistema presidenzialista duelako eta besteak parlamentario monarkikoa, ez? Eta orduan estatu buruak desberdina dira, eta ez bakarrik estatu buruak, Espainiako erregeak estatuko kaxak ustutzen baldin baditu ere, ez du eragiteko hainbesteko almenik, eta ez aldiz Frantziako estatu burua izango den hurrengoak, edo kasu honetan Macronek, ez da. Atalek bai dimisioa emango duela esan du, nahiz eta funtzioan segitu dezakeen. Ideia bat egiteko, Macronen alderdia sortzen da, bi alderdi nagusiak, Republikarrak eta sozialista gainberan hasten direnean, eta egon da harremanik esate baterako Macronen ingurumaritan zebiltzan horien eta Ciudadanosen zebiltzan horien artean. Eta halako eskuin, baina ekonomikoki liberal bat eta zizte egin genezake. Zer gertatzen da, Frente Popular berriak eskatzen diola Macroni zentzu izan dadin, eta izendatu dezan Frente Popularreko gobernu buruak. Baina horretan ere ez Frente Popular berrikoak eta segurazki Macron ez da ados egongo, frente horren barruan adierazpide politiko desberdina daudelako, daude sozialistak, baina badago Frantzia insumisua, lehen aikatzen zen izendan dela anzion hori delakoa, eta Frantzia insumisoko burua, eta zerbait
izan baldin bada argia kanpaina honetan izan da Frantziar insumisoa Le Penen antagoniko eta beraz muturrean, ezker muturrean dagoen alderdi bat izango balitz bezala aurkeztea. Nire ustez ez da horrela, ze Espainia ez izango bat genize, zer hongo Podemos, zemarra, dian frantzesa zerratuko dira hori noski sozialistek ez zuten nahi, imaginatu sozialistek ez zuten nahi aldatu gobernu bururik, insumisoek esaten dute, beraiei dagokiela lema, bueno, ikusi behar da. Urte bete honetan eta batez ere datozen hilabeteetan zer gertatuko. Macronek izan du behar duela denbora asumitzeko eta gauzak orden hartzeko adia hongo dira. Bai, akaso urtebete behar du, ezta? Asumitzeko eta bere buruan non kokatu diseinatu edo eta estrategia hori eguneratzeko. Maider, edozein kasutan ikusi ditugu, pozarran ikusi ditugu, hiritar ugari, fasismoari galga jarri izanarekin pozik. Ez dakit edozein kasutan behar hori ere baote zegoen, baina ikusita erdialdean dagoen eskuin horrek ez duela halako galerarik izan, Macronek izan du galera, baina ez hainbesterakoa, eta Le Penek inoiz izandako emaitzarik onenak, alegia posteko arrazoiak akaso bai, baina ez dakit banik, Errepublika Frantsesan etorkizuna epe ertain horretan ze puntutan izango ote den, momentuz libera da ederra, baina argibiltzeko arrazoirik ez zaio falta, ezta? Ez, eta, nik uste torgakoa dagoa dela, Fronte Popular berri horrek zenbaterainoko solidotasuna demostratzen duen datozen urteetan, ze ikusi dugu aurreko koalizioan azken hauteskundeetan elkarrekin joan zirela, baina segituan 2022 hautsi zela koalizioa, ez? Nik uste badagoela ilusio bat ezkerretik eta horri eutsi aldiotela, edo bintzat herritarrek nik uste mandatu hori eman adietela haien ere, eta gero egia da, lortu dela ultraeskuina frenatzea, baina ez dakite, 60 eskainu edo gehiago lortu dituzte aurreko hauteskundeekin alderatuta, eta batez ere nik uste Espainian gertatzen den ez dela lortu dela homologazio moduko bat diskurso horiena, ez dela autu residual bat, baizik eta lehen hiruetan oso modu indartsu dagoen zerbait. Uste, Frantzian hori Espainia baino gehiago gertatzen ari zela, baina nabarmen Asamblea Nazionalean gero eta gehiago agerian gertatzen ari dela. Eta marko hori ezarrita, edo legitimatuta edo homologatuta, nahi dugun bezala esan, eragiten du gainontzekoak ere nolabait eskuin aldera biratzea, hau da, diskurtsoa eskuin aldera biratzea, eta niretzako hori da arriskutsua, adibidez Macronek mahai gainean jarri zuen eta onartu zuen migrazio legearekin gertatu zen bezala. Orduan, ez dakit zenbateraino konturatzen ari geran, edo zenbateraino tenkatu dezakegun badatu zen beldur hori frenatzeko gutxiengoak adostu beharra, eta benetan ez garen ausartzen, edo ezen ausartzen ezkerra, benetako politika progresistak martxan jartzea ez, eta bere proiektu politiko propioa garatzen segitzea ez hainbeste badatoz eta arriskuari aurre egiteko autu izatea bezala. Horiek izango dira datozen hilabeteetako urratsak, batetik jarduneko gobernua izango delako, Asamblea Nazionala berritua eta ikusteke Ipar Euskal Herriko ordezkaritzak ere zer nolako jokoak eragin ditzaken eta baita lege propioak ere, ze halako aurrekariak egon badauden, naiz eta akaso lege batzuk erdibidean geratu. Hor ere, eragiteko gaitasun ere izango du Ipar Euskal Herriko ordezkaritzak. Bukatze aldera, gainera, etorri zego beste bain ere demora, Maider, gustor asko gaude, baina galdera trampa txiki batekin, amaiera, zer nahiago duzu? Errepublika Frantsesa, ala Espainia aldeko monarkia parlamentarioa? Bida ez bat eta ez bestea, tartean dagoen Euskal Errepublika independentea izu. Ederki, tira, Iruñe Astitz gogoz geratuko zaigu, beti aldarrikatzen du eta bere hautagaitza erregina izateko, Nafarroatik Euskal Herrira, tira, gaurko hemen utziko dugu, Maider Galardi, mila esker, beste behin ere datorren astera arte. Eskerrik asko zuen izan.
con el guapo subido todos los días y con un guapo subido todos los días. En cuanto me lo pidas elegimos flores y cubertería. Y aunque yo no quería hijas, contigo compartiría las mías. Si me inflas a porros también tendría ese six pack, pero me flipa el chocolate y las patatas fritas. Oinarrizko ezein eskubideren alde arraun egiteko elkartu beharko gara laizten. Hoy empieza la revolución sexual. El amor no está en París. Un latino vis a vis. El amor no está en París. Será como te ves. La joya que llevo no es alquilar, el carro sí, pero oye papá, podría comprarme todo el renta-car. Se nota mi acento que vengo del sur, llevo media vida tirada por el hood. Aunque no haya medio sobra la actitud, la M en la frente parezco bubú. Esta es la historia que os voy a contar. Un talo de chistorra se me vino a antojar. Chokolatekoa, aizan nahi dut nik. Horiek ginezkoa, zabe katxuki. Hasi ginen batzen, eta ze ikusi genuen, Nafar eta Euskal Herriko taldei omenaldi bat egin behar geniela. Maruxak, talde lokal oso famatua da, eta jaiguneak betetzen ditu, eta gero, ere bai, kanpoko Belen Aguilera, poperoa, eta gero raperoak ditugu Follone eta Las Niñas del Cor, diot. Hoiek izan dira guretzako deskubrimendua. Eta oso onak dira, baita, ez dakit. Egin deguna da, errelato bat egin, errelato merezitakoa, orain arte ez den egin, eta beteko dute, eta gozatuko dugu denok. Edozein kasutan, alkateari berari entzuten genion, eskaintza ez dela, gainera Gaztelu plaza bakarrik, nahi adinako eskaintza dagoela ia da, zaila dela, gitaraua bera ere ulertzea, eta zenbat tokitara joan nahi, eta ezin da geratuko. 514 ezinezkoa da. ditugu programan 514 akto. Beraz, zaila da sinesten baten bat akaso dagokionen nahiko luken eskaintzari gabe geratuko dela, ezta? A ber, ezin da jan guztietara, baina hor daude aukera. Nahi izan ezkero, aukera hori egon badagoela. Errepasotxoa egin dugu, pixkat udal gobernu berria, apostuare badela, Iruña anitz horri ere San Ferminak eskaintzea, edozein kasutan, txupinazo eguna iritsi da, duguna dantza taldeari aurten aitortza. Ibilbide aintzat hartzekoa, ezta? Euskal kulturak baduelako sustrai garrantzitsua, hiriburu zaharrean. Bai, udal dantzariak dira, primerazkoak dira, eta, rekonozimendu hori egin diegu, ez? Gainera, prozesu parte hartzaile bat egon datzetik, iruindarrek boskatu egin dute, San Ferminako mahai guztietan atera ziren, ez, garaie, eta hor aukera bat zegoen, beste batzuekin, terna horretan, irabazi zuten eta merezita, noski baietz, oso onak dira eta oso finak dira. Zentzu horretan, zer moduzko momentikoa bizi izan duzu, egia da, jende gutxik izan duela aukera, ez, balkoian izateko, baina halako, ez, zera batera egiten du, ezta, zirrara berezi batera egiten du. Ezin dut azaldu momentu hori, oso polita da, bai. A ber, urduritasuna eta laitasuna, ez? Horren hasten dira emozioak, oso polita da, ni gaina oso San Ferminera naiz, eskerrak. Iruindarpetua dugu. Kultura zinegotzia izateko uste dute bete beharreko baldintzare badela. Bai, claro, noski, beharko. Bukatze aldera aipatzen genuen, ez, momentu berezia dela, txupinazoarena. Gero, edozein kasutan, bigarren denboraldi moduko bat badago, gaiteroek bidea zabaltzen dutenean. Nere momentikoa da hori. Zure momentikoa da. Azaldu iguzu beze, ziur naiz, lehen konexioak egiten ari ginela, nolabait azaltzen ahalegindu gara, koetea jaurtitzearekin batera zeinen garrantzitsua den beheko herri xearen momentu unkigarri hori. Azaldu iguzu beto, zer da gaiteroek egiten duten ze badirudi, orduan txastan direla San Ferminak, ala? Bai, a ber, momentu hori, hor da, plazan dagoen emozioa ezin da saldu, hor egon bazara, bizitzeko eta sentitzeko.
ateratzen dira ez dakit, 150 edo gaitero pila bat eta gaitera, noski. Eta, bueno, hor, alarde horretan, da la llamada, a los Sanfermines. Ni beti, ni lehenengo urtea izan zen 2015ean, esan zidaten, Maider, ja kultur zinegotzea izan da, jeitsi zaitez aguanera, ze hor, klaro, daude Pamplonez atxistularia gaiteroak agurtzera, eta, pues ez dakit, eskertzera, eta, jaiak zoriontzera. Eta geratu nintzen momentu horretan, eta, ja orduz gero, ja 9 urte hauetan, pandemiazik noski, jaisten naiz, agurtzen diet, eta, eta momentu hori pasada bat da, pasada bat da. Burrunba horrek ez du parekorik, ez da zalantzari, zeia da udal plaza hori, egun arrunt batean zeharkatu ezkero nahiko plaza txikia da. Txikia da. Eta gaurko egunez mundu zabalera edatzen den irudi hori benetan esanguratsua da. Maider, azken kontutxo batzuk galdetzen bukatu nahiko genuke batetik. Asironen udal gobernu anitzonek zen mezu utzi nahi du, hasi besterik ez diren Sanfermin hauetarako maratoi itzela duzu aurretik, baina zein da udalak edatu nahi duen mezua? Alde batetik iruindar guztiei gozatzea, hori lehenengo, oso jai politak, oso jai parte hartzaileak, espontaneoak, zoragarriak ditugu, kanpotik etortzen direnei ere bai, ongi etorria guztiak, ondo pasatzera, gure irira, baina noski guztiei jaiak gozatzea, baina errespetuarekin. Azpimarratza Iruñan ez ditugula eraso sexistarik onartzen, eta errespetuz jokatzea eta ondo pasatzea. Pairatu dituzte intentsitate altuko erasoak. Eta hauetaz gain, beste 6 intentsitate baxuko eraso salatu dituzte ere. Uztailaren 7